Finisher taldearen sasoi berria, jarraitzen duzu bigarren urtez zuzendari lanetan, eta batez ere Finisher Lizarte edo dana dalakoa izena, erreferente izaten jarraitu nahiko duzu afizionatu mailan, gazteekin lan egiten. Nola hartzen diozu denboraldi honi? Bai, hori da, azkenean, gure helburu beti da txirrindularik eztea, txirrindulari profesional mailarako prestatzea. Eta, aurten ere bide hortatik jarraituko dugu, uste eta aurreko urtean, markautako helburu lortu genitula, behintzet errepikatzen saiatzea eta aldala hobetzea. Nolako taldea dezu ez? Taldea nintza dakazuela esango nukenik, terreno guztietan norbait izateko prest. Hori da, azkenean aurreko urtetik bloke printzipalanik esango nuke mantentzen deula. Egia da, sartu ditugula 7-8 txirrindulari berri. Eta hori gai aukera eman, aurreko urten erakutsi zuten baita gazteek zertarako gai dien, aurten ere progresio horrekin jarraitzen duten, eta aurrera pauso bat emanez, nik uste gozatuko deula. Gazte asko eta euskaldun asko? Bai, azkenean aurreko urtetik gelditzen dienak eta batez ere aurten sartu dien berrik, gehienak etxekok die, osak ea jarraitzen duen txirrindulari gaztek aurrera ateratzen. Helburuak betikoak izango dira, Nafarroko itzulia, Espainiako kopa eta Bidasoa, horiek dira batez ere hor marka jarritakoa. Hori da, azkenean egutegi nazionalen zentratzen gea, aldi bere euskaldun eta lehendakari lasterketan arituko gea, eta baita ere konfirmauta dauzkegun maila internazionaleko lasterketa horitan egongo gea, osak aukerak izango ditugu. Unas, Finisher taldeko txirrinduaria, 3. urtea duzu afizionatuetan eta pixkanaka buru erakusten zoaz, nesta zuk nahiko erraza dakazu hori. Baina, bada urtea seguro pauso bat emateko eta hori bilatuko duzu. Iaz, lehenengo urtea taldearekin oso ondo ibili, baina talde honek exigentzia maila handia du. Bai, hori da, 3. urtea kategorizan eta ekipo honetan bigarrena. Aurreko urtean nik usteot nahiko nivel txukuna eman ginoala eta ekipoan nik usteot ondo asenta honitzela. Eta esate duzun bezala, aurten beste pauso bat ematea tokatzen nik usteot. Exigitzea hau ekipo honek karrera nivela emutea eta berre pauso hori emuteko gaigan. Nola aurreko dezu denboraldia, zer helburu planteatu dituz? En general, temporadan zehar regularidade bat mantentzea. Gero helburuak egisa hemen inguruan daen kopak eta hola prestigio handiko karrerak diela eta hor txukunitxia ondo dengo zan. Eta gero taldean zatu oso importantea beti izatea Nafarroko bueltia, Bidasoa behor dago, gehixen bat horrek. Eta zure helburu pertsonala, zu non nahiko zu? Antzola saria seguro, baina hortaz aparte? Antzola saria beti izatea markautako bat. Ez, hori esan dakoa, hemen inguruko kopak prestigioa handi xauke, hor papelon bat itxea, eta, Nafarroko bueltan otokatzen karrera importantean papelon bat itxen mot, pozik egon naiz. Mikel, kategoria berria eta talde berria zuretzat, ia junior mailan oso ondo ibili zinen, eta bada regaloa junior on batek jauzia zuzenean ematea kontinental mailara, baina Finisher taldeak bermeak ematen ditu garapen onerako. Nola planteatzen duzu zuk denboraldi berria eta batez ere kategoria berria? Gogo handiaekin hasten gara urtea, gaur hemen Zumaian hasiko gara, lasterketa nahiko azkar izango dela uste dugu, baina erritmoa hartzeko ona izango da, eta gero urtea ea nola joaten diren lasterketen arabera ikusiko gea. Egia da gaurkoa ez dela zuretzat obrena izango, malda gora jartzen direnean etorriko dira zure egunak. Bai, adibidez hurrengo lasterketa Ereñokoa askoz ere gogoragoa da eta bertan pixkat jolasten saiako gara. Eta taldea nola ikusten duzu, nola hartu zaitu Finisher taldeak? Bai, oso posik, guztio nola familia bat bezala gara eta guztion artean oso ambiente honoa dago. Sorte hon, eta mila esker. Eskerrik asko.